gaur hernan ira urbitu zareten guztioi. Egia esan eskertzekoa da oso horrelako eguraldia ikusita honea urbildu izana. Baina tira, eguraldiaren aukerak eta ezagoen ez gure esku, nagoenarekin konformatu behar. Eta hau esan da guazen alira. 25 urte igaro dira jada, sortzen elkartea hezkuntza mugimendu bezala sortu zela Hernanin. Hori dela eta, beraien sorlekuan ospatu nahi izan dute gaurko eguna. Duela mende erdia... Yeah.